Izan ote daiteke irudi baten utxunea irudia bezain garrantzitsua? Ta utxune horrekin, zer egin? Sortu ote daiteke film bat utxuneen inguruan? Ba, galdera horiek eta are gehiago erantzengo dizkigu gaur Peio Gutierrez Peñalbak, horretara etorri baita, Erreplika dokumentalaren zuzendaria. Beraz gaur, 25. fotogramean, Peio Gutierrez Peñalba. Zer moduz, Peio? Ondo, oso pozik hemen egoteaz, eskerrik asko. Tira, galdera asko plantatu dituzuzuk dokumentalean zehar. Erantzun ez dakit erantzuten ditugun. Ah, hori da, erantzunak libre izango dira, ez da? Ikuslego bakoitza behar adina erantzuteko. Bai. Eta esan bezala, utxune batetik abiatu duzuzuk dokumental hau, edo ikusi zenuelako zure aitak egindako film labur batean, batean utxune bat zegoela. Konta eguzu pixka bat sortze prozesu hori nolakoa izan zen? Bai, berez, a ber, hasieran ez genekan pelikulu bat egiteko intentziorik, berez, hasieran ba, oinarrizko utxunea izan zen, aita hiltzenean, ba, nigan utzi zuen utxune hori, gero, aita hilda gero, hasi nintzen, ba, aitaren artxiboa begiratzen, eta ezagutzen nuen pelikulu bat aurkitu nuen, Zikuñagako ama deitzen dena, eta gainera hori, utxune badaukana erdian, ez, bueno, pelikulan zehar, kontatzen dute momentu batean Guardia Zibilek irudiak konfiskatu zizkietela, eta orduan pelikularen erdian, pum, beltzera doa irudia, eta ofa hotx batek hori kontatzen du, eta gero pelikula jarraitzen du zituzten irudiekin, ez? Eta hori igual izan ziteken, ba, familian kontatzeko anekdota bat, oraindik ez genuen pelikula bat ikusten hor. Baina gero hasi nintzen deskubritzen, Zikuñagako amari buruz, zertzen Zikuñagako ama, eta claro, ikusinen lapurtua izan zela, baita ere utxune bat utzi zuela, oengoan ja kolektiboagoa bertako auzoan eta hasi ginen konturatzen, jo, igual hemen badago pelikula bat, eta ez, ja gauza intimo eta personaletik kanpora doana eta publiko bat euki dezakena, eta interesa ditzen dezakena. Eta horrela hasi ginen gidoia garatzen. Bai, jo, egia azkenean utxune batetik zerbait betetzera edo egintzen dutela, hori bai. Eta gainera, ikusten dira dokumentalean bai zure irudiak gaur egunean hartakoak, eta zure aitarenak ere bai. Hori arilkatzea nolako prozesua izan da? Bai, nik esaten dut pelikula bera, ez, bueno, bizitzan zehar, ditugula utxuneak etortzen zaizkigu, eta jakin behar dugula utxune horiek betetzen, ba, bizitzen jarraitu alizateko. Eta pelikula hau bera egiteak dela utxune hori betetzeko modu bat, ez? Bueno, nere utxune personal eta intimo hori betetzeko modu bat. Orduan, horregatik jarri dugu ere Erreplika pelikulari, pixkat joku bat egiten dugu, aitaren pelikulak hartu eta guk ere hoien Erreplika bat egiten dugu, ez? Oso argi dago, hasieran tunelat, Polloeko tunela ikusten da, eta aitak grabatu zuena duela 40 urte, eta guk egiten dugu gaur eguneko irudi hoien kopia bat Google Maps erabiliz, ez? Eta denbora guztian holako aitaren pelikulei erantzun bat egiten diogu pelikulan zehar. Bai, hori leheneko sekuentzia hori aipatzea interesgarria iruditu zaizen, nik ere hori pentsatu nuen atentza dituzidan, ez? Zaten un garai bateko irudia daude tunela erakusten dutenak, eta gaur egun batean Google Maps erabiliz. Zergatik erabilizu Google Maps eta... Bueno, denboraren pasatze hori ere garrantzia iruditzen zitzaigun, ez? Eta gaur egun, baita ere jarri genezaken guk kamara bat gaur egun, ez? Baina, iruditzen zaik, ja, guk errealitatea bizitzeko beste modu badaukagula, ez? Eta askotan, guk asko erabiltzen dugu, lokalizatzeko orduan adibidez, ez? Lekuontara jun behar dugu, jun aurretik, guazen ikustera, eta eskegia da, Google Mapsek ja dena ikusteko aukera ematen dizula, ez? Eta kuriosa iruditu zitzaigun, gaur egun harik eta hori egitea, ez? Aitak bere garaian, superotxoan grabatu zuen gauza bat, gaur egun Google Maps bidez egin daiteke. Hori da, digitalizazioa eta teknologiaren aldaketak eta hori guztia ondola horriltzen da bintzat. Egia da, oinarrian bintzat, testigantza batzu jasotzen dituzuela, eta hori da, Hernaniko jendea edo Guardia Zibil bat ere agertzen da bertan, nola izan da horiekin harremantzea? Bai, karo, pelikula egitearen prozesua oso luzea izan da, gu gainera lan egiteko oso modu, bueno, oso modu berezia, baina modu berezi bada, eta da, ez dugu rodaje fase bat egiten oso murriztua eta komprimitua eta gero ja montajean hasten gera. Ia aldi berean,
gidoia, rodajea eta montajea dena batera egiten dugu oso prozeso luze batean, ez? Ba igual rodatzen dugu astean behin edo bitan, rodatutako horrek ba bide berriak irikitzen dizkigu, horrekin gidoia eraldatzen goaz, montajea bera ere egiten goaz eta pixkanaka ba historia egiten doa. Naiz eta gidoi bat idatzitako gidoi bat bageneukan, baina bueno, prozesua oso organikoa da alde hortatik. Eta fase horietan, ba, testigantza ikaragarri piloa jaso ditugu. Baina argi genekan, pelikula hau ere etzela, ba, elkarrizketa, ohiko elkarrizketen pelikula bat, ez? Ez da dokumental bat nun, ba, persona bat sertzen den eta kontatzen dizun elkarrizketa baten bitartez, baizik eta behar genituela, persona bakoitza, gai konkretu bati buruz, ba, iaia esaldi konkretu bat esatea, guri balio ziguna, eta iaia puzle baten moduan, ba, esaldi eta zea guzti horiek elkartzearena. Orduan, bai grabatu ditugula, ohiko elkarrizketak, baina hasieratik genekien, segurunik ez zirela pelikularen barne izango, baizik eta gehiago gure ikerketaren parte, eta pelikularen aurretik guretzat baliogarria izango zela, eta hor gauza asko deskubritu ditugu, baina ez genituen hola azaldu nahi pelikulan zehar. Orduan, horregatik agertzen dira, bai oso testigantza konkretua, ba, Guardia Zibilak bai, baina oso ekintza konkretu bat egiten, hori egia esan, bai kuriosoa da, ba, Intxaurrondon grabatu dugu, Intxaurrondoko haien kuartelean, eta hasieran gidoian idatzita genekan, baina nahiko argi genekan ez zigutela grabatzen utziko, eta ez esaten genekan, ba, euskeraz egindako pelikula bat, gaina gaia ere nahiko lausoa dena, ez pixkat, inork ez du ulertzen gehiegi zerri buruz, ez saiatzen ginenean esplikatzen zerri buruz zen pelikula, oso zaila da ulertaraztea. Eta agia esan, alderantziz izan da. Osa, ez dute arazorik eman bat ere, haiek poso preste egon dira, haien biltegia ere erakutsi digute, pelikulan azaltzen da. Eta bueno, haiek pospoziko dut pelikularekin. Ba, bueno, bai, ikusi dute pelikula. Oraindik ez dute ikusi, baina irudiak bai grabatu genuen arekin, eta oso kontent gelditu dira. Bai. Vale. Eta zu, nola geratu zara azken emaitzarekin? Oso pozik. Prozesua komplikatua izan da, baita ere, gidoiaren eraldak eta guzti hoiekin, montajea ere nahiko prozesu kaineroa izan da, baina egia da, beti esaten da hori, baina kasuntan argi eta garbi hola izan da, eta da montaje fasean bai izan dela, guk deskubritu dugun momentua zer kontatu nahi genuen benetan pelikulan, ez? Hasieran bagenekan hiru orduko montaje luze bat eta murriztu dugu orduta laur denera, ez murriztu beharra zegoelako, hiru orduko pelikula beharrezkoa zen, baina baizik eta ikusten genuelako benetan zer kontatu nahi genuen eta nola kontatu nahi genuen azkenan orduta laur den horretara mugatzen zela eta gauza asko kendu ditugu azkenean. Claro, dei asko egin behar izan ditugu, gogoratzen zera ordu egun oso bat egun ginela zurekin grabatzen, ba, azkenean etzera agertzen pelikulan. Da, sentitzen dugu, baina hola izan da. Baina egia da pelikularen mesederako izan dela, eta hau da izan bartzuen pelikula. Bai, eta egia da, eduki guzti hori azkenean gidaritza, bueno, zure ofa hotxa gidatzen duela, hori garbi zeneukan erengo muntutik, edo hori ere prozesuaren bitartez joan da egiten? Hori bai zegoela hasieratik finkatua, argi eta garbi genekan hau oso pelikula intimoa zela, ez? Bentsat, intimotasunetik abiatzen dela, gero igual adarra gehitzen zaizkion pelikula bada, baino kontatzeko modua baizela nigandik eta nik nire ahotsarekin. Etzen ere erabaki erresa izan, zer, nik bentsat gorroto dut hola mikrofonoan hitz egitea orain bezala, eta are gehiago olako kontestu batean, bueno, gauza serioak eta galdera trascendenteak egin behar diren, eta prozesua nahiko luzea izan da, tonua eta esateko modua aurkitzeko, hortan enaiz bakarrik egon, lagundu diate, bai, zazpiterdiko nere kidek, azkenean gu kolektibo bat gara, eta elkarrekin kolektiboan lan egiten dugu beti, gidoia kolektiboan idatzi dugu, baina kasu honetan ere laguntza eskatu diegu bi persona konkreturi, da Ixia Roza segonda pixkat ofa hotxaren idazketan aholkulari bezala, eta Ainara Gurrutxaga ibilida gehiago zuzendaritzan, ba, ofa hotxaren grabazioan eta batonoa eta ondo bueno, bi aurkitzeko. Bai, eta hortaz aparte musika ere, bueno, parte hartze berezi izan duzu, ezta? Bai, Maite Larburuk sinatzen du soinu banda, baina ez du sinatzen bakarrik, baizik eta
bere, bueno, pelikularen soinu bandaren sortze prozesua esan dezakegu pelikulan zehar ikusten dela, ez? Ba Maitek, ba bueno, probaldi txikiak egiten ditu instrumento txikiekin, pelikulan zehar soinu estudio batean eta hoiek bideratzen dute azkenean pelikularen kantua dena, pelikularen bukaeran. Kuriosa izan da, ze Maitarekin harremana nik Maite ezagutzen pertsonalki eta pelikularako deitu nion ez beragatik, baizik eta bere aitarengatik. Nik bueno, aman komunean dakagun lagun batek esan zigun, claro, Maite Larburuen aita arraunlaria zela eta nere aitak duela 45 urte grabatutako pelikula hartan posible zela bera agertzea arraunlari moduan. Eta orduan, claro, Maiteri deitu nion, kaixo, pello gutierrez naz, ez dut zurekin hitz egin nahi, baizik eta zure aitarekin. Baina egia da oso polita izan zala, ze eguna hartan ba, bildu ginen Maite eta Batiz, Maiteren aita, gehi beste arraunlari batzuk ere elkartu zitzaizkigun, eta pixkanaka, azaldu nien pixka pelikula zerri buruzen, eta Maite sartu zen erabat pelikulan, eta orduan ja esan genuen, jo, ba, guazen soinu banda egitea, eta hori, ez soinu banda bakarrik, baizik, eta zu ere pelikulan zehar agertzea soinu banda hori sortzen, ez? Eta oso polita izan da, oso bai, polita izan da. Eta kuriositatez, bertan zegoen Maiteren aita edo ez? Bideoan azaltzen bai, bere burua eta guzti. Bai. Ah, vale, eta vale. Pelikulan badago estena bat oso polita dena, nun Maite bere aitarekin dago soinu estudioan, eta aitak buruz esaten ditu egun hartan traineran nor zijoan trainera horretan eta izenak esaten ditu eta oso polita da buruarekin keinu egiten du traineruaren zealdeetan, ez? Dauden, ez? Ba ez dakit nor eta erabak gogoratzen ditu erabak zeuden ordenean bakoitza bere lekuan eta hori ezkerreskuin ez bueno, ababor eta estribor da. Bai, ezkerreskuin baina. Eta hori oso estena polita da. Aize ongi. Eta Peio, behin dokumental hau egin ostean, beste zerbait sortzeko asmotan zabiltza edo? Bai, bueno, guk kolektibo bezala, Zazpiterri kolektibo bezala, badaukagu proiektu berria, kasu honetan ez dut zuzendaritzanik sinatzen, David Aguilar nere lankideak sinatzen du, ka guk lan egiteko modua beti oso kolektiboa gera, dena denon artean egiten dugu, gidoia batez ere oso asko hitz egiten dugu eta diskutitzen dugu gure artean, eta gero igual, proiektu guztiak bakoitzak, ba igual sinadura zuzendaritza, pues batzutan kolektiboki sinatzen dugu Zazpiterri bezala, beste batzutan, kasuntan argi eta garbi zegoen nere oso gauza intimoa izan da, nere dokumentala zela edo nik sinatua, baina lan egiteko komodua beti berdin da kolektiboa. Eta orain, ari gara proiektu batekin, Eltzegorra deitzen dena, Eltzegorra da euskal instrumentu zar bat, berez, jotzea debekatua dagoena. Zerdun, badago 2007-eko epaiketa bat, nun Idiazabalgo bi tipo erbesteratu egin zituzten instrumentu hau jotzeagatik. Ze, bueno, animaliak izutzen ditu, eta animaliak amildegitik bera erortzen dira instrumentu hau entzuten dutenean, ez? Hainbesteko beldurra jasotzen dute, eskapatu iten direla, eta horri buruzko dokumental batean, ari gara, oraingoz pixka gidoiarekin eta garapenarekin gabiltza, baina, bueno, bai, datorren urtean nahiko kaina emateko prest. Bai, zinemaldian egotea horten horrek bultzatxo bat emango zuen, datorren datuzten proiektu horiek finantziatzeko edo laguntzeko, ez da? Bai, azkenean ere zinemaldia da ere, ba, industriaren jende guztia topatzeko, bai. eta gure pelikulan pixkat bide lagunak izango direnak ere aurkitzeko, ez? Bai finantziazio aldetik, baina baita ere, pelikulan gurekin lan egingo duen jendea aurkitzeko, eta bueno, telebistak, banatzaileak, eta bueno, mundu guzti hori ere, bueno, hemen hortako aprobetxatzen dugu jende guztiarekin biltzeko. Bai, eta erreplika filma edo dokumentala, hemendik aurrera non topa ezakegu? Ba, estrenaldia gaur egingo dugu hemen Donostiko zinemaldian, hasiko dugu giratxo bat zinemaldietatik, baditugu ja konfirmazio batzuk, baina ezin ditut esan, vale. Ez dira publiko egin, orduan ezin ditut aipatu. Nahi baduzu bai, gure gatik arazerik ez da. eta gure ideia da, zinemaldiek pixkat
gorpuztea pelikula eta indarra ematea pelikulari eta ea 2025an estrenaldia egin dezakegu ja zinemaretotan eta ja zinera jotea. Vale, orduan joko dugu zuengana eta hor xetasun gehiago jasoko ditugu eta zinemaldietan zer modu zibilizareten eta guzti hori entzuteko prest izango gara. Gu prest hemen zuekin egoteko bai. Osongi peio ba mila esker eta disfrutatu, gozatu zinemaldiaz eta aurrerantzan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko.